Yo, si volviera a nacer, sería pelotari otra vez. Con mucha ventaja, además. Pero pelotari de antes, no pelotari de ahora. Pelotari de antes. Vida fenomenal. Joder. Vivir a todo meter. Otra vez pelotari. Sin duda ninguna. Ez zuten bizimodu makala antza denez. Lehengo pilotariek oraingoek baino hobea ote. Gabon dizuela jaun Andreok Gernikako jaialai pilotalekutik. Angelito Ugarte pilotari hoiak esandakoak ziren horiek. Eta gaur jaialaiaz, zesta puntaz gozatzera etorriak gara berriz ere Gernikako pilotaleku zoragarri honetara. Eta partida oso garrantzitsua izango da bi bikoteentzat. Alde batetik Beaskoetxeak eta Lopezek jokatuko dute, besterik Urko Lekerikak eta David Minbielek. Biek galdu egin zuten lehen jardunaldian, eta gainera Beaskoetxeak eta Lopezek ez zuten puntu bakar bat ere bildu. Jokin Arbe, gabon dizula. Gabon, Xabier. Bueno, oraingo pilotariak baino lehengoak hobeto biziko ziren antza. Bai, itxuridan ez, hoiz esan dago Angelitok, ez da? Bueno, gaur partida ederra daukagu eta tentsio handigoa izango da. Bai, nik ustot tentsio handiko partidu bat izango dela, bikote bisedaz puntu premina larri zen, eta bueno, alde batetik bikote veterano bat, beste aldetik ezain veteranue, eta bueno, nik ustot norgehiagoka oso estu izango dela. Ane Murua-Mendiaraz, gabon dizula. Gabon zuri ere, Xavier. Bueno, jende asko izaten ari dela, asko, gehiago ezin. Jende dezente ehunka batzuk geratu dira gaur etorri nahi eta ezinean. Halaxe da, datuak emango ditugu. 1500 jarri zituzten lehenbiziko salmentan, guztiak agortu ziren, goiko armaia irekitzea erabaki zuten, 300 gehiago salmentan jarrita, horiek ere 2 orduren buruan agortu ziren, eta gaur esan digute, 400 eskari gehiago izan dituztela. 400, Xavier, ez dira 100, ez dira 200, 400. Eta jendea zutik Jokinek hori izaten zidan, ze polita den pilotaleku batean jendea zutik ikustea, Jokin? Bai, gente jarritxe ikustie, bueno, gauza politxea, baina zutik mantentzen da frontoie eta afizine bizirik eta hau zoragarrize da, bai. Bueno, ikustekoa izango da. Ikustekoa eta irabaztekoa gaurko partida, txapelketa aurrera doa eta. Gaurkoa 6. eguna du. Aurtengo neguko lehiaketak favorito izenarekin etorri ziren batzuk, beste batzuek berriz kinieletan nekez lortzen dute lekutxoren bat, baina hemen inork ez du galdu nahi, inork ez du atzean geratu nahi. Angelito, Villabonako semie, eta nik favoritan asuntoan, klaru igualan ez dut ikusten favorito klaru bat. 3 pareja ikustez aukerakin. Justo untxon garen azaten, gure grupoan adibidez, triple empate bat egoti,
zantz asko dau. Baina azkenen set bat eitxezunien punto badeko zulez, hori punto txue bestela eta eurek atatetxuena, zuk ez dozuna irabazten be, triple empate baten dezisibo alda izan. Nik uste gure grupa ikuritzen dauen, zetako oso garrantzazu bikoela. Bai. Azken jardunari ala heldu empate bateaz, ikusiko ziren gero zetak, tantoak. Triple empate baten dezisibo alda izan. Eta aukera asko dauz triple empate bat dauteko. Nik izin bat pareja dauz txapelitik irabazteko? Bat. Irabazteko bakarra. Favoritoa, lau parejas emanan zen. Beste grupoa bai ikusten guz igual. Goiko da Txeto, da Diego da López favorito model. Bueno, azken finean ez dakit favoritoak. Nigu lau favorito. Hauek, Astiak, Iret eta Baran, Imalas da Diego ere bai, Aritz da Zabala, bai, eta bestia sorpresa izan da. Nik egolaran da bazke errespetantzo egitza detie, baina bainako partikutza zaren jolastu dien. Apenas ez bien galduk tantorik, oso serio jolastu dien, nik uste da euren artin oso koordinazio hona dauela. Nik uste hori parejie, urrun aldala aldo. Bueno, favoritutan ez, baina espero que sartu zen finalean bete bai. Zure buru finalean ikusten. Beti, txaperketa dira. Kabarroia. Beti, ez ikustez zure burua finalean beste ez duzu jogatzen. Bueno, izenez behintzat ondo sonatzen du ez Diego López, baina gero egia esan praktikan gaur ez dugu gure jokoa egin. Txapeliketa asko geratzen da. Badaki gure jokue ataten bagune badgarela semifinaletan egon. Eta horregatik, entrenatzea da bizilua, bikote bezala sendotzia eta ja listo jarri urrengo partidoako. Gauzak klarua eukibiguz, klarua eukibiguz zela jogatu, zelako pelotak atera, da gure joko egin. Nik uste beti jogatu Imanolek eta nik, ez da, pelota motela atera, pelota barrizek, joan pelota kanbizitan, dominio tantue. Urteak ditugu soberan bien artean, ez? Baina horrek ere azken finean esperientziak ere, gradu bat da. Eta importantena kantxan denbora pasatzea elkarrekin, base ikutu berarekin, lan pixkatekin eta ea sentsazioak onak diren, ez? Hori da misioa. 8 horietatik edozenek alduela irabazi, ez? Egia esan irabazteko gauzak ondo egin behar dira eta hori hemen barroan gertatu behar da, ez? Nik uste bat bestien apurua klarua dauela klasifikazioa da gurien. Peloti borobia ez da, eta galdu irazi hori holanda. Beno beste multzoari buruz, ari ziren. Barandika eta Leke eta beste multzoko bikoteen arteko leian, urdinez jokatuko dutenak hemen segituzue. Ezkerrean David Minbiel, eskuinean Urko Lekerikabe askoa. Mais la partie s'est quand même bien passée. Lehengo zetan zarra ibil gara. Urko! Da, bigarrenean zeta demostregu nivel ona ekogula, da irabazteko gai gaela. Très content de jouer avec Urko Leke, un jeune du club, et j'avais un petit peu de pression, mais ça s'est bien passé, malgré la défaite, très content de la prestation. Joder, behazko etxea.
Oin gaina Gerniken nire maizue da. Da López munduko atzilarik onena, así que partidu gatza. Ça va être très difficile. Voilà, deux joueurs avec beaucoup d'expérience. On n'a absolument rien à perdre et on va jouer pour gagner. Imposible ez da, así que kantza sartzen ari lehengo momentutik irabaztera urteko. Ahora, Lehen biziko unetik irabaztera irtengo dira. Ola ez. Baina baita Easko etxea eta López ere hortxe dira lau pilotaria kantxan sartzen. Eta 1.800 lagunen txaloa gintzunez sartu dira. Otzikara eragiten du. Armaia gorrala ikusteak eta jetea zutik ere ikusteak. Eta bueno, aurreko kuadroetan Jokin biak hemengo xeak dira. Gernika Lumokoak eta Urkok esan duen moduan, Maizue eta ikaslea. Hori da ez, Maizue eta ikaslea. Zelik Xavier, Maizue gauzadanak ez erakusti ikasleei be. Orduan ikusiko da hori. Edo norberari ahaztea. Hori da, norberari ahazti ez. Orduan ikusiko da hori. Ja, bakoitzak ze joko maila atatzen da ben. Atzeko kodroetan berriz, bueno, hemen kanpoa nagusia Imanol López da, behar bada oraindik eta nabarmenago Gernikan. Bai, Imanolek Gernikan normalien partidu asko domina bitzitzu eta horrek errestasun asko mototzez aurrelari zai. Eta bueno, ikusiko da hor, benetako Imanol bat ikusten da hor. Lehiakorra da Imanol, presio handiko partidak jokatzea gustatzen zaio. Ja, gaur nola kudeatzen duten. Izan ere presioa handiagoa da, Diego eta Lópezentzat. Alde batetik izenez eta beste erabateko bikotea delako. Hablando metodas y venga, dándole calor. Bere ibilbideagatik eta kinieletan sartzen zirelako eta gero gainera batere punturik gabe iritsi direlako bigarren jardunaldi honetara. Bai, hori da ez, azkenin, bueno, Shakien be hor piezabi goten die puntu goizan balizioanak, erreginia, eta honek die olako txiek ez, bi izena hundi, bi pelotari hundi, esperientzia hundiko pelotari bi. Baina, bueno, gaur faktore asko daz, alde batetik esan dozun 1.800 lagun, eta ikusiko da, jente aurrien be, presio hori zelan kudeatzen da. Ez da izeten erretza, eta, bueno, kotea oso indie da, oso endue da. 106 y una que no tiene nada. Baina, bueno, ia alkarro ondo ulertzen dizen eta partidu hon bat ez. La que quieras tú. Eta motelenaren bila. Imanolek, oi bezala bere aurrelariari euk aukeratu. Ni moldatuko nau. Eta, bueno, lehen ikusi dugun bideo horretan, entzun duzue, zein izango den Beasko etxea eta Lópezen taktika partida denetan izaten. Pilotarik motelena atera, López atzeko kuadroetan nagusituko den itxaropenez, eta gero, hori aprobetxatu, aurreko kuadroetan. Bai, teoriziek hoize dino ez, baina bueno, ondino ez dugu aipatu bikote urdina, baina honepek galtzeko zer bitxi daukie, eta nik uste dut oso bikote ausart eta lehiakor bat ikusiko dugule, Urko eta Minbilek osatuteko orduen, lan dezente mongotziela esango neuke. Lehen da biziko jardunaldien partida oso polita jokatu zuten, eta justutu balanta eman ere bai, bi etapat galdu zuten, eta Amorindegi ez dago oraindik jokatzeko moduan, belauneko arazo horiek oraindik bere onera ekarri gabeak ditu. Hirugarren jardunaldirako garaiz helduko ote da, ez dakigu. Eta hemen elkarrekin izketan ari dira, zenbat aldiz gainbegiratu daitezke, zenbat aldiz eska daiteke jokaldiak berrikustea,
set bakoitzeko, joko bakoitzeko, eskaera bat egin daiteke. Hasi da partida, Jaun Andreok. Aire! Bien, Diego. Aire, zongi, amarretik, Diego. Aquí, cuidado. ¡Tú! Venga. Los dos, Amabi terditik, Minbiel. ¡Tú! Ez da hori, Diego nahi beste zabaleratu, esku-eskukoa galdu du. Bai, esku-eskuen eukida urko pelotia. Eta, bueno, Sí, tranquilo. Ondinoa, partidu hasieran, beti gorputz ez dagoten oso bero. Baina, Diego berapesta oso ondo bota, usto torre, eskapa diet, bilatu nahi zen, botatako Matxet. jaurtiketa bat izen dela, baina, bueno, ez da inbeste zabaldu eta urko nuntzen. Bat eta Euskorri. Ongi gurutzatua. Hey! Libre! Papa ima! Libre! Habla! Hey! Libre! Papa! Eutsi Manolek, amairutik. Urko sartu da. Erdi erdira. Atzera Diego. Venga! Estoy atrás! Aire! No? Pilota zaila sartu duenetan Pumpalaster arrebesez. Bai, benetan da. Berez zen zaila eta gero azken orduan utzia izatearekin are zailagoa. Orain errebote hori ezin izan du kontrolatu. Lekerikak. 2 eta 1 aurretik favoritoak Beaskoetxea eta López. Eta hasi gara ikusten, Gernike modoko fronto luze baten. Zelako garrantzitsu da, nehatzeko hormara heltzie. Eta batez be, pelotie bizitxu barik edo ondino narru barrixe deukenien, ondino geixau. Diego. ¡Aire! No. Los dos ven un poco, ¡Hey! ¡Aire! Amar terditik López. Minbiel. ¡Atrás! ¡Voy! ¡Venga! ¡Eso es! ¡Libre! Rebote gozulotik, Eutsi. ¡Atrás! ¡Voy! ¡Afuera! Moztu Lópezek. Eta lehenbizikoan ez, txartzat eman dute. Txapagaineko erra izan da. Eta ez da lehendabizikoan heldu. Eta urko protestarik ere ez du egin. Arestian aipatu duen moduan jokaldiak berrikustea eskadezakete, baina hemen ikusi da bigarrenean izan dela. Bai, argi ikusi da bigarren botera egun da bela urkok. Eta ongi López. Alan dabe sartu indau eta ez da gitxi. Bai, ez da gutxi. Eta Imano López lehendabizi atzeko kodarroetan nagusitzen ari da, eta gero ikusi dugu aukerari duenean. Konfiantzaz dagoela jokaldiren bat egiteko ere. Urkoren pilotaka da, ez da. Ezker horman sartua izan, Minbiel defentsanera bat. Amaikatik atzera diardu Lapurtarrak. Erreboteko zulotik orain ere, Eutsi. Eroritako pilota, ongi sartu du. Pumpalaster, hori ere zabaleratu gabeko hormabikoa, atzera Urkok, ongi Manol. Kerika. Eskumaz orain zortzitik. Beaskoetxea sartu da, rebotera, irten, Jaso Urkok.
une batez ere ez du ikusi Imanolek Minbielen bizkarrik oraindik. Ez. Imanolek hasiera bikain bat emotze partioi, ez? Eta oso agintari ikusten da, agintzen momentu oro. Eta hori Gerniken modoko fronto baten Xavier. Ventaja handixe da. Eta aurreko tantoan aipatu dugu. Atzera erraz heltzen ari da, Minbiel urrun dauka eta aukerarik duenean konfiantza ere baduela erakutsi du. Begira. Ondorengo tantoan berriz ere erraz nagusitu eta hemen Urko barruan harrapatu duenean Ormabiko doktorea zuzenean sarera 3 egindako ditu dagoeneko Lopezek. Iparretaz bat, moztu da bestea eta atzean 3. Eta aurrelari baten modoko hasieri emotze, Imanolek. Bai. Tantu ekein eta egin. Easkoetxea. Eta bikote, Tamborindegi min hartuta balin badago ere, orain Minbieli aginduak ematen ari zen hemen Armaiaren lehen lehorrotik. Sarearen ondotik ari da bai. Urkoren aukera, ez da sarean sartu, atzera Beaskoetxeak. Ezin Minbiel. Zeharo nagusitzen ari dira, 5 eta huts. Zeharo. 1-1 sin dejar ni uno, Vamos ahí. Asko jokatzen. Kasu honetan, set bakotxien 8. tantuen eitzen da atsedenaldi, derrigorrezko atsedenaldi bat, baina nik ustot tantu eitzen da momentuen, naiz eta ezin izen, posible ez izen, eskertuko leukiela, bai Urko eta Minbielek atzeden bat, reset txikitxo bat eta aldaketa bat. Bai, gero tanto egiten dutenean, beraien pilota ateratzeko aukera izango dute, horrek ematen die pilotak banamanan probatu eta arnasarista bat hartzeko tartea ere. Eta uneanetan denen beharrean dira. Minbiel, 13-tik. Biladoa, Diego. Ormabikoa eta Sarean. 6 eta 1. Eta Urkoren garrasia. Ezin minez. Estoy yendo para adelante ahora. Ya, pero no se puede. Tanto va a pasar en la vida. Yo creo que hay uno se le cae aquí, otro la... Eta oso ondo Diego hor, aurrien pelotie topauaz. Eta biparete edar batekin. Sarera bialdu dugu pelotio. Hor duzue, lauterditik dotore egindakoa. Indarra hundirik eman gabe, zehaztasunaren doitasunaren bila joan da, eta lortu du. José, me cuidado. Hey, si no. Ongi Manol. Eskuinez atzera. Minbiel. José, tú. Aire, si no. Sartzeko agindu dio. Azken unean esan dio aire sino. Bestela hemenagok, baina ia aurreko aginduak sartzera eraman du Urko. Ez zuen pilota erraza, ies egin dio. Sakeak 7, erreferak esperantza. Bai, horre segundu bakar baten agindu bi emondotzez eta... Bai, agindu kontra esankorrak eta... Easkoetxea. Eta horre ez dio batera aukerarik eman orain arte. Sale bien. Urko bila ezin. Minbiel. Gaizki. Moztu. Atzera Urko. Ongi Manol. Ormabikoa eta tanto ikusgarria. Nondik, Amalautik, Xavier. Nondik. Ikusgarria izan da benetan. Eta lau egindako ditu atzelari Zumaiarra. Jo.
Iazko neguko txapelketak punturik hoberenean itzuen harrapatu. Bere ohiko mailatik behera aritu zen. Aurten lehen da biziko partida galdu intzuten, baina bigarren horretan sekulako erakustaldia egiten ari da. 8-1 aurrera ane. Ales Goitiandiarekin gaude, Urrutiaren tokia hartuko du Alesek. Ales, Gabon. Aukera bikaina, ez da? Hemen Jai Alain jokatzeko, Winter Seriesean jokatzeko aukera izatea? Bai, oso posik, aukeri mundabelan da, goguaz jokatzeko. Datorren astean gainera, partida ezin gogorragoa espero duzu. Bai, partida gogorra izango da, dano dakigu erkia zabalak ondo jokatzen da bela, baina, bueno, gu aleginduko gure maile moten, da, ia suerte apurra badutu. Ales, espero altzen nuen horrelako aukerarik. Egiz esan, Urruti ara Jusarin Ameriketa, da beste pelotari batzuk egon dizenez, bai, espero neban, deitzi, aurreko gaztiei baneuna zelako, amen da biena, da bai, espero neban. Ales, konta iguzu, nolako pilotaria zela, nolako puntista? Ni bastante nerviosuna, da horren beste jenten hartine jokatzik, bai gule bakitxuak kostaukat, gero nervioso asko daukenana, da bentzete atzera eta ondo atzeratukot, da bai arrematin janeu pasarteten modu, da aimarre peia domineti lortzen bagu pixkat, da gero aurri nia ondo remateten bagu. Bai, aurrenko astean zer gertatzen den, Ales, mila esker, datorren astera arte. Bai, eskerrik asko. Oh my gosh! Oh my gosh! Erkiaga eta Zabala, Goitia eta Aimarren aurka, datorren astelenean. Eta, bueno, Alesentzat aukera oso polita. Ja, bueno, aurrera egiteko aukerari gabe geratu izan arren bitik galduta. Aukera oso polita, aurre kastako pilotaria. Bai, oso pelotari elektrikua. Eta, bueno, aukera ikukizaren, bueno, hori gaztientzako nada, euren buru entzutera emotia. Eta nik ustot, saletu antzako oso pelotari gazte eta interesgarri bat dala Ales. Eta, ia, bikote gogor horren aurrian, arpeixe emon eta partio bat eitzen da ben. Libre! Arrura errebotea. Ezin kendu ordea. Atzera Diego. Zaila sartu du Minbielek. Ongi. Baina pilota zaila asko sartzea ez da seinale ona izaten. Oraingoan berak ere zail jarri die aurkariei. Tira. Lehen da biziko tanto aurdinentzat eta zer nolako txalo zaparra da. Igerten da Gerniken gabizela jokatzen eta bikote urdineko bat behintzat Gernikarra dala. Aurrelariak, biak herritarrak, biak Gernikarrak, Diego Alabearrak, baitaren ofizioak Miami jaiotzera eraman zuen, alaxe gertatu zen, baina Gernikarra da, hemen pilotari egina. Eta biek dituzte jarraitzaileak, baina, bueno, gazteak beti jende berriak hartzen du, eta ez dute animo faltarik ez, da bestalde, jakina, ona etorri direnek, partida borrokatu ikusi nahi dute. Bai, eta gaztegen batenkan beti zeten da apolitxe ez, bueno, kuarria buelti batzozu, eta bueno, beti herrixen zurrumurru ezabaltzen da ez, bueno, honek jokatu ingo dau, eta lehenengo ardura askoko partidu egizeten die, eta jentiek hori ikusi nahi izeten dauen, eta igerten da gaur. Pilota aldatu dute, ongi gurutzatu sakea. Minbiel. Txale! Ez aldu ukitu. Ez nonbait. Ez da urrun ibile. López. Eskuma Zumaiarra. Eta partidu hasiera honetan, pelotak bizi-bizi egonez arren, atzelari bizi ikusten die desente eskumiaz jokatzen, Eta Imanolen kasuen, bueno, tanto batzuk eitzu, baina Minbilen kasuen, kanpotik behintzet, esaleike, bueno,
eskumaz jokatze horrek ez dutela mesea handirik egin momentuz. Ez da belako dominetie lortzen. Vamos! Eta errebesez aprobi eitxie, ez dutak aukera txarra izango. Imanol. Minbiel. Rebotea. Leke entzat. Venga, otra! Aupa, Mimil! Ahí va. Tranquilo. Buena. Hartu. Eta eutxi. Unpalaster sartu nahi izan du Diego. Unpalaster sartzeko behar bada puntutxo bat berandu heldu da. Eta pilotarik ukitu ere ez du egin. Eta Lopezek berriz ez dio pilota horri segitu. Hemen txeguzu, Pausu bate aurrera emonda, aireko pelotiepe alzan izen, baina bueno, beste modu batera erabaki dau eta... Jokora ongi bainagora. Horbait oso behartuta iritsi dela ikusi du eta pilota... Venga, por este, Vamos. Ahí la ruta derecha, no sé ni dónde le cae, pero vete para adelante. Segidan jaurkitu eta kontroli gabe gora. Si vas atrás, si te pasa a ti, voy a estar yo. Bederatzi eta bi. Estoy yendo atrás, Venga, Machete, Eta oso hasiera zerixu emotze, Bikote Gorrisek partidu honi. Eta bost egindako Beaskoetxeak, lau Lopezek. Nagusi dira. Beaskoetxea. Sartzerik ez Urkok penatak edatu da. Errebotea Diegorentzat. ¡Ay, Dios! Ez da ongi jarri. 3 eta 9. Ez zirudien berez arazo ondiko pilota, zailtasun ondikoa, baina hemen ikusiko dugu. Venga, mía, va. Atento la hostia. Venga, Venga, va. La bosta, Sí, la tuya. Va. Urkoren sakea. Sokora Dotore. Sakea kentzeko garaian ere asko zobeto dabil Diego Urko baino. Sake gutxi atera ditu eta atera dituen gutxi horietan ere arazoa izaten ari da airea kentzeko. Bai, ikusten da hori ez, egiteko tantutan. Eta bueno, hasiera baten, piskat lotute dauen Urko bat ikusten gabizela esaldik, pasadan jardunaldi zen, beste hasiera libre eta fresko bat emotzen, tantu egin eta egin hasi izan. Baina, bueno, Gaztideko izi deuke ez, lehenengo esperientziak die eta partidua aztertzen bera, denbora bat bierri izaten da, baina seguru Urkok kontua aztertu eta tantu egitxera ekin gotzela. Partidako lehen biziko pasa izan dau. Venga, vamos, Venga, va. Bostere atera izakete. Bata bestearen atzetik ez diren bitartean. Seigarrena zuzenean aurkariarentzat, tanto. Luze, ongi ateratakoa. Minbiel. Ahí está, Machetón. Los dos, Yo detrás. Voy. Está fuera. Tírale. Ara. Saskitik egin dio Imanoli. Gorrien pilotarekin ari ziren berriz ere noski, 10. tantoa egin zutenarekin beren pilota atera dute. Eta hemen oso celebrea izan da. Ze pilota erori zain. Bai, sartu orduko Diego bota eta botateko esatze, baina bueno, horre asignaturako edo ikasgaiko lehenengo gaixe, peloti esartzi izeten da, eta gero botatie, baina bueno. Intensinoi eta malizi hori horre eukideu Imanolek eta... Vamos, vamos,
Hogei minutu partidak, 4-10, sake luzegia atera du Urko, kea oraingoa. Oraingoa ederki gurutzatua. Moztu. Bikain Imanol. Eta etenaldia eskatu du orain. Minbielek berez ez dagokie etenaldirik, baina saskiarekin arazoa dituela eta... Hala? Barri igual, Xavier. Bai. Zalantzaren txokora. Ea. Bai, non bai. Saskia erakutsi dio birritan eta pentsatu dut saskiarekin izango zituela arazoren batzuk. Baina jokaldi hori berrikus dezaten eskatzen ariko da, bai. Bai, itxura bat. Futbolien eta keinu jakin bat egoten da, baina, bueno, ez da zondino, ez da oso determinatute hori, baina emoten dau. Epaileak hor geratu dira. Epaileak kontrakantxan geratu dira, eta zalantzen txokoan ari horre dira ba hori berrikusten. Ea, errealizazioko lankideek errepikapenik eskaintzeko aukerarik duten Imanol Lopezen azken pilotaka da horren alegia. Ea. Ea arrazoi duen. Argi. Ea arrazoi duen, begira, Hortxe, bai, irten egin da, pilota hori osorik irten da. Bai. Eta, begira, ontzegoen Minbiel, baina ark ere dagoen lekutik ez du zalantzarik izan, eta nik uste errepikapena ikusita argi xamar geratu dela. Bai, Minbielek berak beste euki angelu oso on bat hori, pelota hori ikusteko. Baina, bueno, ikusi eta... Eta nik ustea, tantoa urdinei emango dietela, errepikapena hori ikusita. Pilota osorik irteten dela nabari da. Eta ea, orain bai, gero joan dira bi epaileak zalantzen txokora pantailan jokaldia berrikustera. Eta tantoa oraindik markagailuan ez dute argitu. Eta Minbilek eskerrik asko esan, epailei. Hor diardu, lehen da bizi 11 eta 4 jarri dute, eta orain zuzendu egin beharko dute, alegia 10 eta postoaz, 5 eta 10. Bai, guk hau zuzendu beharra daukagu, 5 eta 10, baina oraindik ez dute markagailuan jarri arazoren bat badute. Bost eta 11, bai. Uste dut bai el Xavier, Nago seguro. Baina txartu espanabil. 11 eta 4 juntielen, eta... 11 eta 4 joan aldira. Bai, esango dau. Bederatzi, 10... Ez, 10ean utzi du, 5 eta 10 izango dira. Lo sabes. Bai, 5 eta 10. Horriei eman diete. Ondoren, aiei kendu eta urdinei eman. Beraz, sakeak 5, terreperak 10, bado aurko lekerika. Luzegi. Bueno, olako kasuetan ikusten da ez. Zelan pertsoni dan, da batzutan, konfundibilik ikusi ez. Eta Minbil oso ondo, Bai, Minbil oso ondo, bai. Eta bestalde, hau ere, kontuan hartu beharrekoa. Esan dugu, pikote bakoitzak, joko bakoitzeko, set bakoitzeko aukera bat daukala, baina urdinek joko honetan daukaten aukera bakar hori elukete agortua izango, eskaera egin dutenean, errepikapenak beraiei arrazoi eman dielako. Hori da ez, alderantz izango balitze, arrazorik eukiez, bueno, eskaera hori ja agortu egongo litzake, eta datorren eskaera hori, beste urrengo setian endiko leukia. Eta kasu honetan, tantu eurentzat eta eskaeri ere agortu gelditzen da.
Urko, zazpit erditik errebesez atzera, barruan. Minbiel. Errebotea Urkorentzat. Zabalerantz doa, Punpagoran ongi Zumaiarra. Orain ere badia, hemen protestak, baina urdinek ez dute egin protestarik. Zale baizik. Pelota dudosu izen da. Batez bezartzeko modu egaitxik. Baina, bueno, juezak... Ontzat eman du. Ontzat eman du. Punpalaster ongi Urko. Eraman Diego, Urko bila, atzera. Eta Txitxak. 6 eta 10 eta 15 izanik joko bakoitza. Lautandoren aldea alde erra da noski, baina partida lehendik aldatuta dago. Bai, 8 eta utxera arte nagusitasun erabatekoa izan dute gorriek, eta urdinak ezertarako aukerari gabe, zerbaitetan saiatu direnean ere ez dute bat ere asmatu, Minbiel erreboteko zulotik pasatu ezinik, eta gero, bueno, lehen da bizikoa egin dute, pilota aldatu dute, beste joko bat eta beste partida bat ikusten ari gara. Holanda bai, bueno, azken partziala 2 eta 6 izen da urdinak ere. Eta ikusten da, bueno, hor zehozer aldatu da bela ez. Bai, izen estrategizie, jokatzeko erie, pelotie. Eta momentuz, ba, zertetan, eta bueno, beste freskotasun bat ikusten dela esan lehike, bikote urdinak da. Gora joan zaio, Lopezi 7 eta 10, eta Lekerikak lehenbiziko sakean luzegi atera, eta gero Minbielek berako hartarazi du. Kasu, kontuz, bigarren sakea atera aurretik, kasu. Esan dio, eta ongi neurtu du, eta gero, gora joan zaie. Gora joan zaio, Lopezi 7 eta 10, ez zirudien ba, joko honetan. Ezertarako aukerarik izango zutenik, baina argi. Minbiel. Partiduen zier Lopez errebesez erretz ikusten da, baina bueno, olakuetan esaten da moduen. Larregi be, larda. Eta kasuetan gora junjako. Urko Ormabikoa. Diego garrapatu eta sartu, eta gero Urko gezin. Erremanderako aukera ikusi du. Urko Lekerikak jo duen Ormabikoa ez da berak nahi beste zabaleratu. Diego heldu eginda, moztu egindu. Hemen txeu zuen. Eta gero Diego moztutako pilota izan du Urko. 11 eta 7, tanto garrantzitsua. Bai, eta momentu garrantzitsuen gainera ez. Bueno, hor kanpotik erretz ikusten da, baina mano latzeko kuadruetan gelditzu da. Eta Diego zabaldu inda, hortaz, ba, bueno. Urkoko, Urko ikomenijako, ba, segundutxo bat gehiago hartu, aurkariseken undeuzen aztertu eta berta botatia. Alan dabe, zanbida kanpotik erretz ikusten dala. Minbiel amaikatik. Errebotea Diegok. Oso martzeratu zaio. Urko ongi aurreratu da, errebesez atzera. Ongi Manol. Eutsi Minbielek. Fresko dago Zumaiarra. Bai, honez, gero Minbieli hainbeste bider ikusi hotzen lepue. Bien tartera. Atzera Urko. Venga! Ongi da portarra. Manol Lopez. Punpagoran ongi. Leke. Atzera. Minbielek.
Eutsi Lopezek amabi zerditik. Urko. Eta Urko hor aurreko kuadruetan lan izugarri zeitzen dabil, Seguri jotzaia Lopezi. Fresko dabil, baina pilotaka batan ja kontrola galdu egindu eta galdutako baditu azken zati honetan gora joandakoak, bai pare bat nabarmen xamar joandakoak, gainera bata errebotean eta orain zuzenean gora 8 eta 11. Javier, Jokin, Jon Tamborindegi daukat aldamenean, galdetu egingo diogu partida nola ikusten duen. Jon, ¿qué te está pareciendo el partido? Bien, bueno, han empezado un poco complicados los azules, pero ahora yo creo que están muy liberados y bueno, yo creo que está muy parejo ahora. A ver, pero estoy contento, la verdad, porque esta vez también el frontón está lleno y bueno, es un gran éxito como siempre y en la cancha también. ¿Qué tal fue la lesión? Bien, bueno, primero había que descansar y ahora empecé la rehabilitación, pero hay que hacer paso a paso y bueno, ya volveré pronto, espero. Los azules vienen de menos a más, ¿qué tienen que mejorar? Yo creo que, bueno, han conseguido cambiar de pelota, bueno, jugar con la pelota viva y bueno, al final se libera Urko adelante y bueno, yo creo que no, saben lo que tienen que hacer, jugar a la pelota, disfrutar e intentar las cosas cuando, bueno, se presenta y ya veremos al final. Eskerrik asko, Jon, eta ánimo. Gracias, eskerrik asko. Jon Tamborindegi eta beste berrikuspen bat eskatzen ari dira urdinak. Bai, Urko... Bote dentro de la cesta es buena, Bote dentro de la cesta es buena, Sí, hombre, claro. Eta ikusiko da. ¿Pero cuántos son todas o uno? ¿Cuántos se puede? Une honetan, markagailuak islatzen duen emaitza 12 eta 8 da. Eta... Ea, ikusterik daukagun, epaileak horretara doaz. Eta Urko gazti izenaren ondo hor, Horre gauzak heldutasun erakusten dabe, eta bueno, beran eskubidozuaz eskatu. Bai, noski, hori iruditu baldin zaio horretarako dago. Hor duzue. Bai. Eta, hau ere, pilotak osorik irten behar du. Eta... Bai, etzen moten dago, Angelu ontati bintzet. Bai, izan Larri bili. Naiz eta argi ez dauen. Hor, irten egiten da, osorik irteten ote da. Epaileek erabaki beharrekoa da. Eta, ea, zer dioten? Ponte barizena, palota barrure. Bueno, ontzat eman dute oraingoa. Eta epaileak adierazi dio gainera, barruen izen da, palota barrura, esan dio. Alegia, uztaia jo eta barrura jo duela pilota horrek. Hori ebatzi dute epaileek, beraz, 12 eta 8, Urko ez dago ados. No sé. ¿Cuánto vamos? No sé. A ver. 12 eta 8, bai. Galdezka daude zenbat gindoa zen, 12 eta 8 zoazte. ¿Cuánto vamos? Bai, 11 eta 8 kundie, kantu hau gorri, 12 eta 8. 12-8. Orain. Ya va, La nuestra, Markagailuan ageri dena hori da, 15-era, 12 eta 8, horixe da emaitza. Epaileek erabatitakoaren ondoren. Beasko etxearen sakea. Eta Urko ez da ikusten gustora erabakizaz. Ez. Ez dago ados. Epaileak emandako azalpenekin. Ormabikoa, kanpoan! Arrisku ikaragarriak hartu ditu orain honetan Minbielek. Errebesez Ormabikoa, pentsa nondik egin duen. Beira. Venga, vamos,
Eta ozta, baina ez, ozta, ez errepikapenean. Oso nabarmen izan dela ikusi dugu. 13-8. Eta partiduan altura... Edo momentu honetan, opari txikitxo bat Daviden partetik. Bai. Hori aurretik joan nik eta konfiantza hundiarekin eta gauzak irteten ari zeizkizula ikusita eta ulergarriagoa izaten da, baina... Baja la puta pelota, me cago en Dios. Bueno, ez dago gustura bere buruaz. Diego Beaskoetxea. Venga, va. Bai, eta hemen pelotari zedeuki esan mikrofonuek, ez da balixo alkarri sekretuek ontetako bintzet. Lehengoan korroskaren bat entzun genuen, eta orain berriz Diegoren madarikazioak. Háblame, venga. Oraingoan ongi kendua. 13-tik, Imanol. Erreboteko zulotik eutsi Zumaiarrak. Inbielek eskatu, sartu eta atzeratu. Urko. Eskumaz López. Sartzeko agindu dio Inbielek Urkori, sartu da atzera arazorik ez Lópezek. Ormabikoa, errazeldu da, moztu, erki, Beaskoetxea. Oso ongi kontrolatu pilota zailo. Eta gero, txula gainera. Dotore. 14-8. Aukera izan du hor. Aukera izan duenez, Urkok. Ormabiko alamoduzko horretara errazeldu da. Baina ez du bukatu. Eta gero begira, Diego errebesez, txula Dotore. Eta zoragarri hor Diego, pelotakada bakar baten, defentzatik erasora pasau eta bukatu. Eta zelan bukatu, bai. 8 egindako ditu. Galdutakoak 2, Urkok berriz egindako bakarra, galdurik ez. Joko honetako azken sakea Beaskoetxearentzat luzegia ez bada. Ez da luzegia izan. Aire! Vamos, Ima! Inbiel. Kanpora. 15-8 irabazi dute lehendabiziko jokoa. Favoritoek Beaskoetxeak eta Lópezek 8-8 irabazten hasi dira. Gero gerturatu dira. 7-10, 8-11, irutantora birritan ere jarri dira urdinak, baina azkenean hasierako alde hori ia beste horrenbestekoa izan da jokoaren azkenean. Imanol Lópezek zer dioane? Imanol, erraz pasazarete 8-8 aurretik, baina gehiago pasatu zaitu zure irabaztea. Bai, hortxe goaz, pizkanaka, baina egia zan, bueno, gero akatz pare bat egin ditugu eta zeitu gure gana ia iritsi dira. Urriak ere partidan sartu egin dira. Bai, jugada berriarekin, bai, jokaldiak berriro rebisatzeko eta dotortzen da, eta hori aprobetxatuta pizka bat aurrera egin dute, guk bera, eta jaia etorri dira. Manol, bigarretaren bila orain, zer egin behar baino? Topera, zeratik topera. Norte hon. Garik asko. Joko bat bederen irabazi beharra zeukaten. Hori lortu dute, baina bigarrena ere irabaziko balute, eta 2-8 irabaziko balute. Zer esanik ez, sailkapenari begira oso garrantzitsua izateke. Beaskoetxea eta Lópezentzat 15-8 eta berehala bigarren jokoa. Lehendabiziko jokoa nagusi izan dira Beaskoetxea eta López, bigarrenari Urkoren sakeak emango dio hasiera. Eman dio.
zulotik, López. Aineo, si no! Atzera Diego. Voy atrás! Voy! Unpagoran, Zumaiarra. Los dos, Eskuma Voy, si Zeutxi. no! Diego. Atzera. López. Los dos, ¡Sale, Machete, sale! Minbiel oso zaila zuen hori. Oso zaila. A mí me ha gustado. Bat eta huts. Gorriak aurretik, bigarren joko honetan ere. Porque has ido a poner. Eta beraien pilota aterako dute berri. No sé si es nuestra pelota, creo que no es, Sí, es nuestra. No, porque han sacado ellos. Andamos con la misma. Eta oso ondo Diego hor, Es la misma, ¿no? Pelotia iba. Daukena baino indar gisa emon bari, kolokazioa begire, eta bueno, esker paretien oso ondo ipini dau pelotia. Eta indeko tantu bat dudari bari. Zailtasunak Beasko etxearen trebestiak eragin dizkio. Minbieli. Horma Bikori ez da zabaldu, moztu gero Diego, eta tanto, bi eta huts. Eta harritu nau, Urbinek gorrien pilota, atera dute. Bai, eta ez da erabaki oiko bat, ez? Buena quiniela, Machete. ¿Cuántas Eta... Yo cuántas llevo. Eta oen guen beba, bueno, gainera teorikoki komeni ez jakuen pelota da nire ustez. Tanto, Sí, por eso. Baina, bueno, euren arrazoiek eukiko da bezitxura baten. Venga, como si Si ya defendiendo y tirando las cosas Eta que no berosiago la meten, dagoela pero por la pentsatuta. cagarla. Venga, vamos, Teorian biziagoa baina hotzago dagoen batekin hastea baino, nahiago izan dute, pixka bat berotuta dagoen batekin jokatzea. Baina gero gorriek beraiena zen, beraiek ateratakoa eta horrekin segitzea erabaki dute. Bai, eta hor bueno, hotza egon arren, askotan esaten da, Xabier, izotza apurtu inbidala, eta ratxo txarrape apurtu inbidie, eta bueno, aukera bat da pelota saldatzea. Háblame, ven un poco, Aurrengo tantoarekin zer erabakitzen dute. Bocho, Imanol! Ongi Imanol, azken unean barrura indio pilotak, baina ederki moldatu da. Minbiel amabitik! Errebesez arrotu, baina ezin pasa López. Eta Imanol oso seguru, eraginkor, eta gainera tantu gehitzen da bilan Imanol bat ikuste dugu, espaldiko parteze, bueno, Gerniken. Ikustu azkenengo jardunaldixen, berak eta Dio jokatuen jardunaldixen. Ezala konforme gelditzu, eta nik ustot gaur oso erantzun hon bat ematen da bilela, eta oso maila bikain bat. Eta erraztasun sentsazioa transmititzen du. Hori da. Urko. Ez du asmatu. Txapaineko toporea gero. Beasko etxeak eta oraintxe utzi behar diote ba. Urko errematean ez da asmatzen ari. Eginda duen tanto bakarra txitxakean egindu. Aurreko kuadroetan egindagorik alerik ez du. Beasko etxeak berriz, 11. Nor duzu ondoan, Ane? Xabier, Pablo, justo palan jokatzen ikusi dugu, gaur Gernikan zesta ikustera etorri da. Pablo, Gabón. Gabón, buenas noches. ¿Habías estado aquí antes? No, viendo los partidos de Zesta no, había estado jugando hace muchos años que no juego aquí, pero del torneo este no, de primera vez. ¿Y qué te parece el ambiente? ¿Qué te parece el partido? Espectacular todo. La verdad que están jugando un partidazo, la puesta en escena, la verdad todo el ambiente que hay, con todo en seno. Venga, tranquilo, habla. Pablo, ¿te animas a cambiar de herramienta? He probado esto, pero me parece muy difícil. Encima que jugar con la derecha, yo que juego mucho con la izquierda, a esto me parece que no se me va a dar bien. Algún día tendremos que probar. Bueno, probaré esto y también tengo que probar mano, pero no, las manos no se me hicieron para esto. Es que ricasco, Pablo. Pablo Fusto. Todos, Izarra. venga. Vamos ahí. Eta hemen, lehendabiziko jokean 8 eta utzi irabazten hasi dira gorriak, eta bigarrenak ez aldarama bide bertsua.
itxura baten bai. Bueno, emote ban hor, takada baten, Urko eta Mibili, bueno, euren pelotia mantendu dabienien, bueno, buelta emangotzela, eta, bueno, eure jokuen sartute, pasiera hon baten bidien, bueno, zozer erakutziko bela, baina, bueno, momentuz, lau eta utz, markagailuen, eta hasiera oso ona horri zen partetik. ¿Y qué pasa? Bueno, orain berrikustea eskatu du Beasko etxeak. Eta protestan diardu, baina ez dago protesta egin beharrik, eskatu eta kito. Bai, beran eskubide oso dauke. Eskatu nahi baldin badu, eska ezake. Orain, pasa bat. Bueno, a ver si las cámaras... Hau da, aukera bakarrori, gainera jokoaren hasiera. Aukera bakarrori alferrik galtzeko motiborik ba aldago pasa batean, ez dakit. Ez dakit nik hori Xabier ze jarrerak bultzatuteko eskari izendan ez, baina, bueno, beran eskubide osuen da. Bueno, gero, guk ote daukagu hori argitzeko moduko irudirik, ea, hemen txeduzue. Ez da erraza erabakitzen. Argi. Barruan izango zen, ala? Ez dakit. Ahatzeko epaileak txistu egin du. Argi, txartzat eman du. Venga, vamos, Eta orain zer. Pasa! Bai, pasa eman dute. Beraz, hau bigarren sakea izango du Gernikarrak. Eta garrantzitsue izan leiken eskaera bat agortute, bai. Baita, hori da, arrazoirik izan ez duenez, ja, joko honetan ez dagokie beste eskaerarik, gorriei. Venga, háblame! Eta emoten dau beran jokutxu, Bai, ala? Zalantzaren txoko honek, ez? Minbiel. Habla, pues si no... Ori. Venga! Cojo! Errebotea, mozgeratu zaio eramatearekin konformatu behar Diego Eskumaz, seiterdian, Ormabikoa, ikuskarria. Egarra. Saietxan txetik jotakoa izan da, baina zeinen erki neurtu duen. Bost eta huts. Begira. Aparta. Lamo. Con el saque justo. Está justo en el saque aquí. Sé quién se ha caído. Aquí. Izerdi arrastoren bat geratu da hor. Diego berak utzitakoa izango da seguru asko. Izerdi askoko mutila da. Eta gehiagotan ere izan ditu horrelako arazoak. Bai, horre gertatzen da ez, aurrelarisek saki atabida momentuen buelta erdi horretan, jauzi modoko bate itzen da, eta tanta asko jauzten die lurrera, eta batzutan potzu antzeko bat sortzen da. Oso arriskutzu izen aldala urrengo sakietarako. Atera du Diego, luze baina barruan. Moztu, bikain moztua. Haze gatza eman dion. Bai. Eta 6 eta hauz berriz ere sekulako aldatsa aurrean urdinek. Bai, eta esan leike hor dudako pasa horrekin, Diego pixkat amorratu edo piztu indala ez, era baten edo bestien, eta kasu honetan balizio izendotzen, ze azkenengo tanto bisek berak egindekuek die, eta tantu edarra gainera. Bai horixe. Eta 13 egindako ditu, aurrelarien datuetan sekulako aldea dago. Diegok 13 Urko bakarra. Urko, atzera. Eutxi Lopeze. Eta datu horri dagokizonez, Xabier, Diego inungo meriturik enduarik, bera petantuk, ezkenien berak sujetu bera izendalako, baina Imanol be dominatzaile da gaur eta horrek aukerak sortzen ari zaio hori aurrelariari.
Orain honetan pilota zaila sartu du Urkok, Diego katigatu egin zaio saskian, 1-6. Bero lehen hartutako erabakiak ez du bate emaitza honik izan Urdinentzat, korrien pilotarekin jarraitze horrek ikusi duzu ez ondorio ekarri duen. Eta orain bai, orain beste zerbaiten biladoaz. Bai, tantu egeixenak, bikote urdinek, eta batez beha Urko geindekuek ez dizela alarregi be. Atzera botatako egizan dira, atzera bota dominau eta aurren amaitzutekoek, edota atzien bertan indekuek. Orduen, nik ustot, datu horri begire, dileukeela hautaketa barri hau, pelotian hautaketa barri hau. Vamos ahora. Urko. Luze, baina barruan. Balaster, ongi Urko. Eta zetankera ematen diozu atera duten pilotari. Hori pelotio Xavier, esku pelotako peloti emoten da horrek. Motela eta lan askoen bierreko pelotia. Bueno, teoriak dio pilota motela korrien mesedetan dela. Imano López tartean denean, errebesista eta ala hundiko mutila da, eta hori izaten da taktika, baina motelaren aldeko autua egin dute Urdinek, baina tantoa zuzenean gorrientzat, eta hemin duke harrituko gorriek pilota berbera egin segitzea erabakitzea. Teorikoki ez, baina, bueno, Manolek epaiei bototze bigote Urdina pelotia, konfitxantza osu eduki euren pelotian gan. Hortaz, pelota aldaketa barriro. Ojo, vamos! Zazpi eta bat! Lehenbiziko jokoan erreakzio bat izan dute. Urdinek azkenean eranduko erreakzioa izan dena, baina orain. Bigarren honetan halakorik baden eta jarraipenik ematen dioten. Nolabait errebotea Urkok. Ormabikoa eta sarean, dotorea benetan. Eta beste itxura ematen ari dira lehenbiziko partidarekin alderatuta. Bai. Fisek oso erainkor, Fisek oso koordinatute jokatzen ez. Batak egiten da bena, bestian meseerak egiten da. Eta argi ikusten da, Dio kamaitxuteko tantuen eragine, Mano Lópezek sortzen da bela, tantu edo minagoaz ez. Eta oso ondo Diego hor, iparetez txapagainen. 14 egindako ditu dagoeneko Gernika Lumoko aurrelari veteranoak aurrera. Gabon, zer badut? Ondo, kirolaz gozatzen, ez? Giro bikainean gainera, ez da? Bai, urriko azkeneko astelena etorri nintzen baita giroa oso polita, eta hor ere berdina topatu dugu, gainera zutik gaudez, sarrerak zeuden, beraz, pozik giroarekin baita. Zerk eraman zaitu gaur ere errepikatzera? Bai, uste dut ikusgarria egiten zaidala kirola. Ez dakat ideia askorik, ez dut ulertzen gehiegi, baina ikusgarria bai badela, eta horregatik etorri gara berriro, familia giroan. Gaurko partida zer iruditu zaizu, zer ari zaizu iruditzen? Bueno, ez dakat ideia askorik, baina aurrekoa pizkat estuago ibili zen, gaur badirudi argiago dago lanbaitza eta ez daket gehiago. Eskerrik asko Ainhoa, segi gozatzen. Zuei. Ainhoa Tirapu eta hemen Danborindegi eta Izbriel elkarrekin solasean Urko ere bai, bikote titularra hau zen berez, Danborindegi Izbriel eta Danborindegiren laudeko lesioatik Urkok diardu ordezko lanetan.
Partida bi etapa galdu zuen bikote honek. Gaur are zailago jarri zaizkie gauzak. Gaur asteleena izanik Donibane Garaziko Garat trinkete zaharrean partidak izan dira super prestigeko lehen eguna. Pello Larraldek 40 eta 22 irabazi dio Matio Hospitali. Eta bigarrenean Luis Sánchezek emaitza berberaz menderatu du. Aixe, bakitia du kasu, 40 eta 22 alegia. Inbil errebesez. Aire, voy, sale. Metro. Ay, ay. Muy bien. Pumpa Goran. Ezin. Lapurtarrak. Bederatzi eta bat. Lehen da biziko jokoan 8 eta huts joan dira. Hemen ere alatxu doaz. Venga, 1-1, Beste horren besteren aldea. Con todo, venga. Eta gorriak eroso. Bai, eroso ikusten diez. Bai, Diego, tantu Oñazaurien eta bai, Imanol bez. Eta bueno, Diego Kor, antzeko modu baten eitzen da, bigarren tantu ez, eskumazor, esker paretera baztertuz. Indeko tantu duari barek. Mierda, puta. Luzegia. Fuck. Laugarren pasa. Venga, va. Venga, Bache. Tapa. Torri! Izan da. 6-3 laurdenean edo. López. Bien tartera. Aire sartzeko agindu dio Minbiele. Urko ez da sartu. Eutsi, Davide. Beazko etxearen aukera. Moztu. Eta tanto. Oso behartuta iritsi da. David. 10 eta bat. Eta momentuz, ez da inungo reakziorik zabean. Ez. Badoakie partida. La siguiente que te digo, venga, echa las paredes. Sí. Si estáis metido dentro, ¿vale? No, la que te diga, venga, ¿eh? Ah. Amasei egindako Beasko etxe. Asko dira. Hirureunda bat pilotaka da orain arte. Aurreratu eta Airez, Urko asko behartu du López, baina eutsi honek. Dale! Eskumaz, begira, mehatxu eginez. Atzera jo du azkenean ongi López. Voy! ¡Libre! No sé. ¡Tú! Beasko etxea, Zazpitik. ¡Aire! Dale. ¡Aire! ¡Voy! Dale. Urko. Atzera. ¡No puedo! Rebote ona. Bikaina. Asko jokatzen ari da. Diego. Buena defensa. Horrein beste zerbait pentsara zezaken, baina asko jokatzen ari da. Eta holako maili emoten badau bikote gorrixek, bueno, txapelketan arpeix erakutziko dabe eta favorituen artien dauzela esan be bai, ez? Gustot papelan gainien basiera batetik be, bikoteko gorra osatze bela, baina bueno, fokus be ikusten da. Espabila indiela, gustora dauezela eta beti gora datozela.
Amar terditik López. Bien, bien, atento. Bien. ¡Vamos! Urko lekerika. Punpagoran ongi man. Ormabikoa. Eta sarea. Eta Imanolek biparetaz egindako lau ditu. Beasko etxeak beste. Datu esanguratzue. Orotara zazpi egin ditu. Ormabikoan bi, moztuta bat. Partida hasieran. Eta atzean bi. Begira. Guztiz engainatu du Urkoren lehenbiziko urratsa txokora egina izan da. Eta gero ez dio denborari. 12 eta bat, pasara hundia ematen ari zaizkie. Háblame, ¡Hey! ¡Se abre, se abre! ¡Ay! ¡Los dos, Eutsi Minbielek Punpagoran. Estás ahí, venga, métele bajo. Mineo, voy. ¡Vamos! Eta ikusten da, Minbile pelota honekin atzeko ormara heltzie kosta itxekakola. Bai, zaitasun handia ditu behin eta berriz. Lopezen lepoa ikusten ari da. Urkok moztutako pilota hori ere ez da ezker orman sartu, eta orain defentsan ongi, pilota zaila eraman du, Beasko etxea, atzera, oso. Ongi Diego bikain. Zer nolako tantoa jokatu duen. Konfiantzaz gainezka ikusten dut. Eta hau aparta izan da, nola behartu dituen aurrekoa oso atzera, errebotean berriz ere behartu, gero oso ongi joan da bila, eta Ormari kukitu ere egin gabe, zuzenean zabalera begira. Ikustekoa. Oso ondo Diego horre, terrenu apurka, pelota kada bako txien, jan eta jan, peloti horreko kuadratan hartu arte, eta zelako ondo borobildu da ben, zaietzetu. Eta Maixua, lezio handi bat ematen ari da ikasleari. Bai. Maixuek, kasu honetan, ikasle baino gehiago daki, batzutan ez da holan izetan. Baina, bueno. Dio korba, urtitako esperientzizie deuke, honako partiduetan, ni eta 8 lagun aurrin askotan jokatu dau. Urkokin alderatute, eta begiztan. Oso behartu da sartu da hor, Ormabikoa. Eldu egin da Urko moztu. Ongi López. Eta hor, harrapatu dago Ormabikoetan ere ez du asmatu Urkok tantoa bukatzen. Punpagoran ez zin oraingoan Imanolek. 2 eta 13. Animoak. Urdinentzat. Esan dozu moduen hor, Xavier, Urko estabil asmatzen Ormabikoekin, txarto espanabil, bost bat Ormabiko bota eta bostak harrapautzez Diego, eta Urkoren partetik egiteko tantuek atzien izentie bat ezko. Atzeko kuadruetan. Ongi gurutzatua. Biel. Libre! Erreboteko zulotik López. Hau bikaina izan da. Ez da joan indarra ematera. Txaparen gainean pilota hiltzedin saiatu da bat ere indarri gabe eta bai lortu ere, Bai, lortu dago, Horre, emote izen dago ez, lau, boti emonda lekuen potzu txiki bat edo emonda bat, boteri beste emon. Abaixe da, bai. Ongi gurutzatutako sakea. Beno, hau izan da, Urkok aurreko kuadroetan egin duen lehenbiziko tantoa. Eta aurreko kuadroetan bai, baina ez aurreko kuadroetatik urrundik egindakoa izan da. Hostia! Oraingoan Diego Gutz
Labesez punpagoran sartzen saiatu denean uztaialdio eta kanporako bidea hartu du pilotak. 4-13 irabaztea. Oso zaila izango da, baina beste zapore batekin bukatzen asmatzen duten behintzat. Sake luzeegia orain. 4. Bai, eta partiduan laburpen moduenez, bueno, esan lehike reakzio txikisek, bikote urdinan partetik. Bagabizela ikusten, baina maila ontako konpetizio baten, pizkat berandu irudizela. Eta askotan, ez da mutu dizela. Heldu egin da, horra, baina orain ere, gero, Diego bera gutxegin du pilota garbian, baina jokaldietara heldu denetan, gero kontraerasoan bukatzen ez du bat ere asmatu Urko. Orain ere eskura eman dio. Bai, den esan duten moduen hor, komeni jako Urkori. Segundotxo bat hartu, aurkarisek benetan nunde guzen aztertu eta gero botati, Segeixenetan, Diego bera ondan lekure botara, eta ez da bila asmatzen. Ja, bueno. Lotaria hundize dago eta ikesiko dago, boriaz. Inbil, errebote ingurutik, 12 erditik. Ongi Diego. López. Erraz. Corta si quieres, Está fuera, córtale. Moztu nahi baduk. Moztu egin du, baina behartu ez. Gero, eutxi ordea. Atzera Diego. Pilota zaila sartu du Lapurtarrak. Diego eskumaz lauterditik moztu eta zoragarri. Beste torri bat erakusten ari da Maixua ikaslearen aldean. 19 egindako alajaina. Bai, datu ikaragarrizek dira. Egindeko tantuek, Diegon partetik. Baina, hori oso datu adierazkorra eta aldakorra da bai, ez? Ikusten da, alde batetik. Diego bera oso ondo amaitzen dauela, inungo meriturik enduarik, bestetik. Mano López, agintari, bat ikusten gabizela, eta bestalde bai, minbilekatzeko kuarrotatik ez dutela pelotarik entzen. Arazo ondiak ditu, asiera gainera. Diegoren azken sakea, luze, baina barruan. Aztako purua ez du agortzeko gauza. Errebotea. Barrura. Tranquilo. Taca otra vez. ¡Aire! ¡Vamos! Voy. López, 8 erditik errebesez. Voy! Eskatu. Eta atzeratu. Bien. Dale! Bien! Kumpa gorain. Imanol. Imanolek, asko irtengo da. Eta 6 erdi zazpitik ezin Urko lekerik gabe askoak. Egin dituzte, ez dira alegin faltan geratu, baina gutxiago izan dira. Lehenbiziko jokoan zama ikaragarriarekin abiatu dira, edo ohartu direnerako sekulako aldatsa zuten aurrean. 8 eta huts, bigarren honetan 6 eta huts, 13 eta 1. Eta alde handiegia ikusi dugu gauza onerako Jokin. Bai, hori da ez. Berandu heldutako erreakzioiek eta bikote gorrixan partetik oso hasiera ona. Eta hola nire bastie gatxaba, zer lehen esan duten moduen olako mailako partiduta. Ordoaz irabazleak, bata bestearen gibeletik, aurrelari aurretik, atzelari atzetik, igo gailura, eta handik berehala joango dira.
elkarrizketa setera, eta zer nolako datuak Beasko Etxearenak. Urdinek gauza bat egin dute, galdu gutxi, baina egin ere ia bat ere. Urkok bi egindako izan ditu, galdutakoak beste bi, Minbielek egindako bat izan du, galdutakoak bi, eta jakina norbaitek egindako asko izan ditzan aurkariek gutxi galtzea da. Zenbiziko baldintza, aurkariek asko galdu zero norberak asko egiteko biderik ez du izaten. Eta gaur, bai, egindako asko izan dituzte Beasko Etxeak eta Lopezek, aurrelariak 19, atzelariak 7. Eta atzeko koadroetan Lopez gehiago izatea espero izatekoa zen, lehen da biziko tantotik erakutsi du erabateko nagusitasuna, eta honen abaroan Beasko Etxeak oso eroso, egoki, etorri handiarekin, eta gaur erakutsi dute zer nolako bikotea osa dezaketen. Bai, zuk esan dozu moduen, Diego eta Lopezek bikote ikaragarriz osatzen dabe, bai jokuz, eta baitxe izenez be, eta bueno, galdutako pelota horren arire, bikote urdinek ez dauz pelota garrei galdu, baina bai, pelota asko oparitxu eta eskure bota, eta hor igerri da nik usteot, Diegon partetik, zelako datu ikaragarriz lortu duen egiteko tantutan, ez? Eta, askotan ez da izeten, galduteko peloten datu, baizik eta eskure botatako peloten datu. Bai, pilota kentzeko arazo ikaragarriak izan ditu Minbielek, ezin zio bizkarrek erakutsi Lopezi. Gauza bada, erabateko nagusitasunik ez lortzea hori Lopezen aurkaia ezinezkoa da, baina noizik eta behin nagusitzea ere ez du lortu, eta atzeko kuadroetatik pilota kentzeko eragozpen ikaragarriak izan. Bai, eragozpen ikaragarriak eta hori laburtu da datu eta partiduko tantutan bai. Eta Urkok berriz, lehendabiziko jardunaldi hartako partidan beste joko bat erakutsi zuen, egindako tantoak dezente izan zituen eta distira handiko jokoa ere erakutsi zuen, aldian behin, eta gogora ezagun, 2 etapa galdu zutela, alegia ekitarako joko horretara heltzea lortu zutela, gaur berriz egiteko garaian ez du bat ere etorririk izan, berak aukera gutxiagorekin ari behar izan du baldintza zailagoetan, hori aipatu beharrekoa da noski, baina kontraerasoan izan dituen aukeretan eta ere ez du bat ere bukatu. Ez, gaurko partiduen, Urko bigarren mailako aktore bat izeta pasau da, aurreko partiduen protagonismo gehitzu eukiban berape, baina, datu hori sintomatiko da, ez, Xavier, azkenien, zuri atzelarisek domineta espatzu, Gernike modoko fronto baten, aurrelarizipe protagonismo eukitxie oso gauza zaila da, gatxa, eta esango neko hori pasau da. Lehen da biziko jokoan, 8 eta utzi irabazten hasi eta 15 eta 8 irabazi dute, bigarrenean 6 eta utz eta 13 eta 1 aurretik joan dira, eta azkenean 15 eta 5 irabazi dute, alegia. 4 puntu bildu dituzte, puntu premia larrian etorriak ziren gaurko honetara. Beasko Etxea eta Lopez, lehen da biziko jardunaldian batere gabe geratuak ziren eta gaur 4 puntu eskuratu dituzte, 2 eta utzi irabaztearekin, eta Urkok eta Minbielek berriz, 2 partida jokatuta, puntu bakarra dute, eta ez dakigu 3. jardunaldira helduko ote den Danborindegi, bikote horretako aurrelari titularra, heltzen baldin bada ere, ez dakinik batere aukera matematikorik geratuko zaien. 7 dira dagoeneko partida honetako irabazleak. Diego Beasko Etxea, Gernikarra, eta Imanol Lopez Zumaiarra. Bikote, lehenik eta behin zorionak. Eskerrik asko. Diego, urrezko 4 puntu gaurkoak. Bai, bakarrik irazi aldugu partidu bitzek irazin bihuz. Gaurko oso importante izan da, nitzete lortu emaitza onbatatatik. Gustora altzaude egin duzuen partidarekin? Nik usteot beste unien baino hobeto bigarela. Gauza pareak korregidu inguz, baina nik usteot ondino txapela lortzeko asko mejore bigarela. Oso irudi ona eman duzue, biek kantxa? Nik usteot
Obie emon gule, obie. Beste egunien baino obie, baina nik uste gauza pare bat onio betu inbigu zela, urrune heltzeko. Imanol, atzean Jaun eta Jabe izan zara. Bueno, gaur egun, lasaia izan da guretzako, ideia batekin garbia sana egon gara, nahi genuen gure joku hartu, pareja bezala sendotu, ikusi dugu, kantxan behintzat irudi hobeago eman degula, baina ere bai garbi daukaguna diok esan duen bezala, txapela nahi badegu asko hobeto egin behar dira gauzak eta hortako gaude. Lehenengo setean Imanol hasi eta berehala hartu duzue errenta. Behin lehenengo seta amaituta galdetu diztugu zer egin behar zenuten bigarrena irabazteko eta erantzuna izan da topera. Esan eta egin. Bai, azken finean, kirolean, behintzat nire ikuspuntutik, oso zentratuta egon berdezu eta horrelako partidotan hasieratik eman berdezu dana. Eta hori izan da gakoa, hasieratik atera, Diego bere gauzak ondo egiten, nik ere, nire gauzak más o menos ondo egiten, baina garbi lan egin behar dugula txapela irabazteko eta egingo dugula. Diego, zure datuak gaur sekulakoak dira, 19 egin dituzu. Gure joku egon da, ezta? Berak dominein bideu, horatzen nagusi izin bide, gara nik horre hurrien gauzak oso klaruoki eta tantu asko egin. Garaipen honek konfiantza aldetik ere lagunduko du, ezta, txapelketari begira? Bai, azken egu badakigu zelako nivela dagoen hemen, eta guk gure dana emon bigu txapela lortzeko, badakigu gure joku egiten bagun baldo gule lortu, eta horretan gauz. Bazorionak bikote eta gozatu gaurko garaipena. Eskerrik asko. Gustura daude, gustura! Bizi-bizirik jarraitzen dute gaurko garaipenari esker, eta horrek hirugarren jardunaldira begira, beste arnasa bat, beste patxada bat emango die. Eta urko eta Mindielentzat berriz, ero danbori Mindielentzat oso etorkizun beltza. Bai, etorkizune baltza. Eta, Xabier, azpimarratu nahi niko gauza bat, txapeldune goize ukitzen da bela, ez? Askotan irabaziarren kritiko euren buruaz. Eta esan dabe, bai Diok eta bai Lopezek, naizta partidu irabazi, txapela lortzeko gauzak hobeto enbida bezala. Eta hori be gauza azpimarragarrixe da. Beren buruekin oso exigente, oso zorrotz. Partida ona jokatu dute, baina txapela irabazteko are gehiago jokatu beharko dugu, hori esan dute biek. Eta mezu argia utzi digute eta Urko eta Minbielen esperoan gaude, elkarrizketa setera noiz joango zain gaude. Haiek zer irakurketa egiten duten jakiteko. Datuei dagokienez aipatu dugu, baina aurrelarien datuetan, eta atzelarietan ere badago aldea. Datutan dagoena baino, ageri dena baino handiagoa izan da jokoari begiratuta. Baina aurrekoetan, aurrelarien datuetan sekulakoa da aldea. Beasko etxeak 19 egin eta 4 galdu ditu, eta Urko berriz egindakoak 2 izan ditu, galdutakoak 2. Ze tanto sorta egin duen. Maixuak eta atzeko kuadroetan berriz Lopezek 7 egindako eta 7 horietan gainera 2 paretaz egindakoak 4 izan dira, beste bat moztuta egindakoa, atzean egindako 2. Galduak 6 izan ditu Imanolek. Baina nagusitasun oso erakutsi du lehenbiziko pintzetik azkenera bitartean. Eta Minbielek egindakoak 2, galdutakoak beste 2, baina beti partidaren hasieratik azkenera arte Imanol Lopezen lepoa ikusiz jokatu behar izan du, Zumaiarraren bizkar zabala ikusiz jokatu behar izan du, jokoaren ekimena ezin izan dute eskuratu, une batez ere, kasik. Eta emaitzak gezurrik ez dio, eta orain bai, galtzaileak elkarrizketa setea. Gabon, bikote. Gabon. Menurko gaur Jaun eta Jabe izan dira gorriak, saiatu zarete baina ezin. Bai, hasieratik hobiek izan dire bizek, Lopezek min pia izkuatzetik, da Diego be pia bat errematin deuz, da hori eurek izan dire hobiek, da holan junda partue. Erreakzio txikiak izan dituzue, baina behar bada berandu xamar. Bai, hori da, lehenengo zetan bigarren zatize hobeto jolaztugu, horre onda partiduen nik uste hor jundala, Dudi egon da hor barrien,
epaiek euren alde emon dabe, da hori, da ero biharren zeta berdin, eurek asko zobeta zire, da biharren zati horretan apurbe gora ingu, baina ez da barizo izen. Urko, gaur irakasleak ikasleari eman aldio lekzioa? Gaur irakasleek ikasleri egurre montxo, mea bueno, ikasten segidu bidot, da aurrera beti. David, hemos visto el partido, López ha sido superior. Sí, López supérieur, elle favorite, et ouais, en français. Ouais, et maintenant les Diego sont favoris, on le savait, on était David contre Goliath, hein, et bon, David, voilà, mais très content d'avoir joué avec Urko, voilà, et beaucoup d'avenir pour la pelote pour ce jeune. Entzun dugu, David Goliaten aurka pozik dagoela ala ere Urkorekin jokatu duelako, bazekitela partida zaila izango zela eta López atzean nagusi izan dela. 1800 personas, sold out. Si, non, ouais. Beaucoup de personnes, beaucoup d'ambiance. C'est rare de jouer devant une telle ambiance, voilà. Donc je suis très content de jouer le Winter Series et j'espère jouer encore l'année prochaine et l'été prochain. Hortxe, datorren urtean ere txapelketa hau jokatzen egonaiko lukela. Arraroa dela 1800 pertsonaren aurrean jokatzen ibiltzea, baina horrek ere xarma baduela eta pozik. Urko zail jarri zaizue txapelketa? Ez dakit posibilitatea baiko, baina bueno, partide oso batzak izan diret, Diego eta López ikusia beste nivel baten dauzela, da bai, oso batzeko txapelketan aurrera segitzeko. Hala ere ez dago ezer galduta, beraz animo bikote. Eskerrik asko. Urko eta Minbiel, David eta Goliaten konparaketa egin du, bera, David da gainera izenez eta bai, gaurkoan ezen gaizki egindako konparaketa. Bueno, urrengoan beharko du, Jokin, eskerrik asko. Eta zuei pilota zaleoi, gora zinai dizuet, bihar hegoaldean jai eguna izanik, eskuzko goi mailako pilota izango duzuela, Tolosako Beotibar pilotalekuan izango gara, 3 partida izango dira, lehenbiziko biak emango ditugu guk, biak txapelketakoak. Lehenik, Egiguren Bosgarna eta Erostarbe Esposito eta Pikuñaren kontra, eta ondoren maila nagusiko partidan, Elezkano berriz ere, Altunaren ordezko Tolosarekin, Pello Etxeberria eta Rezustaren aurka. Eskerrik asko, eta bihar arte, pasa gabon!